bertsolaritza zikloko bigarren saio honetara. Gaurkoak gurekin ditugu 4 bertsolari, atzean ditudanak. Nire ezkerretik hasita Miren Artetxe, Xabati Jarregi, Andoni Rekondo eta Mikel Lasarte ditugu. Eta haien agurrekin emanen diogu hasiera saioari, beraz, altxa mesedez eta hurbildu. Miren. Atxaldeon bero hau, nola ez aipatu, mingainak kartoitu zait, begiak sikatu. Baina lasai ez dut nahi, pena aldarrikatu, ez gara festarako gaur alperrik batu. Hemen gatoz gu gure, rima izta kantu, freskura gure kontu, zuek abanikatu. Atxaldeon Iruña eta jende finak, kalean bero sapaguta lo eginak, zuri gorriz plazak ta karrika iskinak, hauxe da Iruñea hauek San Ferminak, beti berdinak eta beti desberdinak. Festen laugarren eguna jada, gorputza ezin berriztu, ordu honetan geldi egoteak badaukan nahiko arrisku. Gorri baino txuri gehiago dago, alare gugan sinistu, baietz bertsoen gozea zen, ta juergarakoa piztu. Bertso eskolaren zapia eta kamisetarekin guapo, gauko honetan omenaldia berari egin behalko, saio honetan enaiz sentitzen inolare lekuz kanpo, bertso eskolan bertsotan aina festa egiten dugulako, bertso eskolan bertsotan aina festa egiten dugulako. Altxa mesedez, Lauro. Tradizioak pisu handia du San Ferminetan. Badira urtez urte errepikatzen diren momentikoak, pertsona, laguntalde, familiak badituzte ere bakoitzak bereak normalean. Tradizio izateak ordea ez du esan nahi betikotu behar direnik eta badira ere atzean utzi ditugun tradizioak. Ez dizuet zuen San Ferminetako tradizioez galdetuko, baina bai orokorrean bizitzan dituzuenez. Eta eskatuko dizuet, zuen bizitzan duzuen, mantentzen duzuen tradizio bat azaltzeko lehenik. Eta gero bigarren ronda batean tradiziotzat hartzen zenuten, baina egiteari utzi diozuen beste bat.
Naiz eta tradizioak desegin joan pixkanaka, naiz ta gure bizitzatik asko banaka aparta. Nik badaukat bat nahiko normala, eta batzutan aparta. Nik familia maite dut eta hori tradizio bat da. Nik uztailan nahiago dut familiai ez lotzea, zapi bat gerrian jarrita jaiegun bat lortzea. Berdin du hartu taxia edo autobusa edo kotxea. Tradizio bat da San Ferminetan Iruñara etortzea. Nik ere tradizioa dut parrandako egarrian, jarri pitxupito hemen eta bikaina jarrian. Naiz igandetan beti aurkitu, oean kinkalarrian, larun batero erori hoi naiz aurreko asteko harria. Beti uztailaren seia, hotxe beltatik beltara. Ez gaur enaiz aterako, okuditu behar bada. Baina berriro ateratzen naiz, zuzenean parrandara. Ze egingo zaio betikoa da, tradizionalak gara. Egia esango dizuet jabi zerbeza edanik, tradizioarekin ja ia ez dut harremanik. Ta familia bazkaritara kale egiten dut orainik, hain zuzen ere horrexegatik maita ditzaket oraindik. Oporren tradizioa izan da nere kasoa, lehen ordaintzen zuena izaten zen gurasoa. Baina handituta jada nikan bukatu da lehen jasoa. Orain dirurik ez daukat eta hortan dago arazoa. Tradizio txatxun batek sarri agenda bete du, parranda eta kirola uztartzeak ze ernegu. Gau pasa egin da mendin batera, ondo igota gaudegu, baino jadanik ezkera joaten, zehose ikasi degu. Seian atera nintzen bai, baina ez ordu txikitan. Naiz Iruñera asko
zortziegunez ibiltzen nintzen, eta orain bita erdita. Altxa mesedez Mikel eta Andoni. Atzo eguerdian, uztailaren 8 bakoitzean bezala, Germán Rodriguezen omenezko ekitaldia izan zen bere oroitarrian. Ekitaldira urtero joaten zareten bi lagun zarete, eta urten ere bertan egon zarete. 78ko uztailaren 8ko gertakariez gain, 76ko martxoan egiten hirukoak ere ekarri dituzte gogora bertan. Eta urtero bezala, egia, justizia eta erreparazio eskatuz, bukatu berri da ekitaldia. Garaizar haiek gogoratzean, zer nolako hotzikara. Martxoak 3 eta Germani eman nahian besarkada. Omenaldia egiten dugu, lehengo urteen erara. Baina egoera zure ustez Mikel, erabat aldatu alda. Aintzinaldian hemen hainbate, galduzun bere bizia. Onartzen dizut oraindik hemen, ez da aldatu guzia. Ekitaldia ez ala izan, hemen nahiko berezia. Aldi berean izan baitugu, polita eta itxusia. Guk maitasuna mantentzen dugu, ta horixe da ziurra. Omenalditan eskaini nahian, guk dezakegun apurra. Baina piketean edo loiun, hor sekatzen zait zintzurra. Mamuzarrak berrizte horrek, ematen baitit beldurra. Arazoi duzu antzeko dira, beliz oraingo eskemak. Oraindik ere ikusten dira, garai bateko eszenak. Omenaldira etorri gara, iaz etorri ginenak. Baina berriro falta zaizkigu, egon behar luketena. Lau haizetara aipatzen dute, elkar bizitza pakean. Baina guzti hau argitu dadin, nork dauka borondatean.
omenalditan naizta zabaldu, memoriari atea, maiz izkutuan gelditu oida, euren impunitatea. Urte haietan gertatua hain, daukagun notizi latza, olen aldean egotea ez du batere erraza. Guztiok dugu gure helduan, guztiok gure akatsa, baina egia aitortzea da lehendabiziko urratsa. Dolu beltzenak dakarren zorra, ezin da inoiz enpaztu. Oroitarrian joan etorriek, naiz energia eskastu. Guk jarraitu dezagun honetan, naiz sentimentuak laztu. Gertatu zena maite duguna, ez dezagun inoiz ahaztu. Zaila baitu hemen sinisten, sisteman ta justizian, baina lehenean gertatua ez du oraindik antzian. Segi dezagun lana egiten, egiaren kontzientzian, hurrengo urtean egongo gara, berriz uztailan 8. Altxarain mesedez Miren eta Sabat. Miren eta Sabat kazetariak zarete. San Ferminetan egunero kronikak egiten ibiltzen zarete. Erraldoiak, peinak, bertsolariak, kontzertuak. Gaurkoan ordea, erredakzio buruak kalera bidali zaituzte eta eskatu dizue zerbait berria ekartzeko. Nagusia hasi da kronikak berritzen, ta hemen gaude zutanik kalean mugitzen. Berria ez da ez zait iruditzen, baina argazkitan ez da ingaizki gelditzen. Umeak iturrian burua bustitzen, umeak iturrian burua bustitzen. Berriak bi gauz dira notizita ogi, goizero herritarrak hartzen duna ongi. Guk idazten dugu ta beste deneitori, baina ze jarri behar dut haize kategori. Berria da kontatu ezin dut
eta langileekin badaukagu zorra, ezin da begiratu norbere zilborra, diru publikoa da guztion altxorra, eta hor langile bat gure aurrean horra, batek jasotzen baitu eunen zaborra, batek jasotzen baitu eunen zaborra. Beste ideia bat dut esango dizutai, goazen zezen plazara antze eskuindar jai, egin galdera batzuk hasi eta jarrai, beraien erantzunak beti bertan darrai, zentzuzko ez da izango barregarria bai, zentzuzko ez da izango barregarria bai. Iaia lehortu zait xabat eztarria, zure proposamena da nahiko larria, fascista bat jaoan mikroa jarria, hori aspaldi diot nik neukigarria, barregarria bada baina ez da berria, barregarria bada baina ez da berria. Beraz baldin badugu ideia krisia, berri bat bada nire baitan iritsia, non dago gure lana, gure iritzia, kontatu behar genuke gu bion bizia, kazetari bat inoiz ez da notizia, kazetari bat inoiz ez da notizia. Gure aldizkaria argazkita zala, normala da aldizkari guztiak bezala, da gure nagusiak nolako azala, berrikuntza nahi badu berrikuntza ala, babinguz nagusiak lan egin dezala, babinguz nagusiak lan egin dezala. Hemen gabiltz lanean zintzo eta bapo, gure nagusiarek eskatzen dulako, baina zergatik gabiltz eta zertarako, gero erabiltzen dute egunkari franko, erosik iribildu ta entzierrotarako, erosik iribildu ta entzierrotarako. Altxa mesedez Andoni, Mikel eta Miren. Miren eta Mikel herri Sanferminetan txanda egiten ari zareten bi lagun zarete. Andoni, zuzara barrako arduraduna. Baina egia esan ez duzu idearik ezer nola funtzionatzen duen. Baina proposatu zizutenean ez zenuen ez esaten jakin eta hemen zaude. Eta Miren eta Mikel etengabe tortzen zaizkizu galdezka arazo bat dagoen bakoitzean, eta zuk nola edo ala erantzunen bat ematen saiatzen zara.
Zazpirak dira eta izotza falta da. Eguzkiak urtu duta kabo patxada. Andoni baldakizu zerbeza zerbitzen. Orain dala 6 urte behin aritu nintzen. Hau zerri eginda dago, dago baieta. Ba uste dut barranta edariz beteta. Txanda honetan gaude zerbitzari gutxi. Bueno, nik horren gutxi ez ditut ikusi. 12 urtekoari zerbitzen altzaio. 12 urte baino ze urtetan jaio. Aizu eta prezioak ez dizkiguzu esan. Dena 10 euro da jaiaren promesan. Ta lehenengo basoa kobratzen ote da. Ba parean zein dagon horren arabera. Plastikozko basoak doainik aldira. Ez hoiek 10 euro banaka guztira. Nik ez diot kobratzen nire kuadrillari. Horregatik ekarri zu 2 bilete handi. Ta kobratu alda txartelaren bidez. Zuk igual ez dakizu Mikel eta nik ez. Berriro bukatu da zerbeza barrila. Ba joan tabernara beste baten bila. Guztia bukatu da zer egin behar du. Guztia nere txanda ebai horixe seguru. Pitufo berde erdi txupitoa zer da. Nik ez dut entenditzen gaurko gazten jerga. Aguk izango aldugu doainik dagoa. Mikel ikusi zaitut 5. doa. Engairurok txupito bat da zure kontu. Bale naiz eta sortu nahiko desenkantu. Gaude egin behar dugu paranda bikaina. Tenga eta ospatzeko atera bikaina. Hurbildu mesedez Xabat eta altxatzekoak ere, haiei kantari arituko zara. Sarasaten obrak direla eta San Jose plazara aldatu da, aurtengo eszenatokia. Bertan izanen dira, besteak beste, bertsoak, jotak eta dantza emanaldiak. Xabat zuzara emanaldi hauek non eginen diren erabakitu zenuen arduraduna, baina plaza honetaz gain baziren beste proposamen batzuk. Atzean dituzunek ekarriak. Mikelen proposamena barraketan egitea zen, Andonirena udaletxe plazako balkoian, eta Mirenena Sarasate pasealekuan bertan obra eta guzti. Oraindik saiatzen ari dira zu konbentzitzen zergatik haien atzen aukera hobea eta ara mugitzeko eszenatokia, eta zuk erabaki ea baten batek konbentzitzen zaituen edo ez. Bertso saioa ziur honena, utzi balaketarako, erabakia hartu beharra baitugula.
laster pialko, bertsolaritzan etorkizuna importantea delako, ikusle gisa behintzat umeri guri etzaigu faltako, ikusle gisa behintzat umerik guri etzaigu faltako. Beraz haraino mugitu nahiko zenituzkela guneak, nik sobran ditutango musika reggaeto eta autotuneak. Ara ezingo dugu joan ta han konpartitu uneak, bientzule mota ez ditugu nahi gurasoak ta umeak, bientzule mota ez ditugu nahi gurasoak ta umeak. Udaletxeko balkoian hobe, uztailaren 6an klaro, hola ezin da gure paretik ia inortxo igaro. Tala egongo da gure parean, bertso jota dantza trago, Nafarroako finalen baino askotzaz jende gehiago, Nafarroako finalen baino askotzaz jende gehiago. Uztailaren 7ako ja haizea eta kresala, sartzen dira ta alperrik zabiltz jendeak entzun dezala. Bertan bersotan hasi ezkero, hariko garen ez ala, udaltzainekin irtengo gara dultzaineroak bezala. Udaltzainekin irtengo gara dultzaineroak bezala. Sarasaten performance txiki bat egin dezakegu ara, obra izango da gure bertsoen eraikuntzaren isla bat. Tasilerdiak abitzen dira guretzat perfektua da, eta gainera seguru ez dela pasatuko batukada, eta gainera seguru ez dela pasatuko batukada. Baina obretan kantatzea ez alda nahiko gogorra, hiru traktore eta eskabadora eta 4 bersolari horra. Baina bertan baldin badago soinu eta zarata sobra, pentsa ezazu zen nolakoa irtengo den gure obra, pentsa ezazu zer nolakoa irtengo den gure obra. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.
López Mikel. Bakarkarik, bazara. Iruneko Alde Zaharreko bizilagun bat zara. Etxe berean bizi izan zara betidanik. Azken urteetan, zure blokeko hainbat apartamentu alokairu turistikora bideratzen joan dira. San Ferminetako egunerokotasuna desberdina egiten zaizu orain. Ja San Ferminak bihurtu dira, postala edo klitxea, ta tokatu zait txikitatikan, erdi-erdian bizitzea. Tokatu egin zait nire ondokoak, gau osoan aditzea, odelakotan oikoa dugu, asedetzea mintzea, ez da zure irian, kanpokoa sentitzea. Etxe ontako giroa ez da, izaten bate motela, baina hau dugu etxe bizitza, gurea ez da hotela, ia taldalka egin beharrean, dut nire etxeko gela, baina honetaz eta odetaz hitz egiten ari naizela, ni ere ez ote naiz bat turista, beste guztiak bezala. Naiz kanpokoei nik nahiko oker, orain egin begirada, naiz ta batzutan hauek bidali, nahi nituzken pikutara, ze hipokrita izaten naizen, egia da behar bada.
ezin onartu hemengoata, ze zarata ze pasada, udengo urtean turista gizan, joango naiz ondatzara. Altxa orain Andoni eta Miren. Ez dakit ezagutzen duzuen Iruñeko aurrek duten ohitura bat, baina hauek handitzen direnean eta txupetea erabiltzeari uzten diotenean, ohikoa da haien erraldoi gustokoenari oparitzea haien eskuetan utzi. Zuek bi erraldoi zarete. Heldu da urteroko hitzordua eta Andoni eskua txupetez bete-betea duzu. Miren zuk bakarra daukazu. Naiz aurrei ez diedan nik aterik isten, zuri txupetea eman taneri berrizken, nunbait ilusiorik ez baitiet pizten, erraldoia naizenik ez dute sinisten, erraldoia naizenik ez dute sinisten. Erraldoia izan da sortzen da marmarra, eta nik argi diot etzera latxarra, zazpiaren aldean nahiago amarra, zuzeu zera ulertzen ez duen bakarra, zuzeu zera ulertzen ez duen bakarra. Zure aldean hain naiz txiki eta arrunt, tani hain arronago txupete baten truk, baina orain egia aitortuko dizut, bati erori zaiota jaso egin dut, bati erori zaiota jaso egin dut. Lurrekoa jasota zer zabiltz esaten, ez dakit miren horrek kontatu dezaken, nik jada 200 pasa bildu ditut aurten, ta eskerrak aldiro kentzen dizkidaten, ta eskerrak aldiro kentzen dizkidaten. Ematen dizkizute zuri bialdetatik, nola egiten duzun oraintxe ez dakit, baina hogei hartu behar dizut eskutatik, eman 10 bat errukiagatik, eman 10 bat errukiagatik. Errukirik ez dago galientzen da deman, nik neretzako nahi dut jasotako dena. Zuk planteatu aldezu zure ondorena, beste publikoren bat bilatzearena, beste publikoren bat bilatzearena. Bukatu dira gure kontuta harreman, ez dut nere lekua erraldoi sisteman, karabinak berekin hasiko naiz teman, maskuri handi bat hartu eta zuri eman, maskuri handi bat hartu eta zuri eman.
Horixe ote da gaur zure apetan, miren ikusten zaitut amorruz betetan, baina ezin zaitut entzun tarteka, barkatu nik lan asko badaukat ja eta, barkatu nik lan asko badaukat ja eta. Altxa Xabat eta Mikel. Pisukideak zarete Iruñean. Mikel, zuk San Ferminen aurretik arropa antolatu, behar dena erosi, labadorak noiz jarri kalkulatu, dena prest utzi zenuen, deus faltan ez izateko. Xabat berriz desastre hutsa da. 6 heldu eta armairuan aurkitetakoarekin aurrera. Gaur, uztaiak 9, Xabatila ez zaio arropa txuririk gelditzen, eta Mikel zuregana heldu da zeren eskean. Zeak 9. Kamiseta bat neukan, gordea propio, baina hautsi zitzaidan, ez dit balio. Zerbait bai aldaukazu zer remedio, erabilia bada ere berdin dio, erabilia bada ere berdin dio. Zure maltsa ulertzeko oraindik naiz gai, kamiseta horrekin egon zaite lasai. Desastre hutsa zarazu, beti ala zaude, ai, labadora utxik ta burua ere bai, labadora utxik ta burua ere bai. Beraz burua utxik, Mikelek ze amu, hainbeste ardo zerbeza, hainbeste kalamu. Problemaik ez nuke eta ez nintzake damu, labadora beterik edukiko banu, labadora beterik edukiko banu. Labadora alduzu, zure enbarazu, aizu lana egiten, hasi behar duzu. Benga, kamiseta hain gaizki, ez daukazu aizu, zapiren bat oraindik geratzen alzaizu, zapiren bat oraindik geratzen alzaizu. Ez zapirik ez daukat, ta eraman ezin, truko bat ohikoa da kantzonzilloekin, buelta eman jarrita segi eta ekin, baina kamisetetan hori ezin da egin, baino kamisetetan hori ezin da egin. Baina hemen anitza daukagu giroa, nola temperatura kalean igoa. Aldatzeko duzunez
jada motiboa, izan zazu janzkera alternatiboa, izan zazu janzkera alternatiboa. Beraz alternatiba, lehen faltaren truke, baina oraindik dauzkat 25 urte. Kamiseta berri bat esan duzu zuke, baina horrela frantses itxura bat nuke, baina horrela frantses itxura bat nuke. Berdin du izatea edo ez modakoa, baina gaur aldura dut ez nolalakoa. Etorri baina nuen saiora guapoa, bihar emango dizut beltxo eskolakoa, bihar emango dizut beltxo eskolakoa. Altxa mesedez miren. Jaiak bizitzeko modu asko daude eta nork bere tokitik eta bere erara bizi ditu. Hortik abiatuz, hainbat kontzeptu emanen dizkizut eta horiek zuretzat jaietan ze pisu duten edo ze leku hartzen duten azaltzea nahiko nuke. Lehenengoa, alkohola. Aspaldidanik ondo dakigu, alkohola ez dela dena, baina alkoholez blaituta dago, tamalez festa sistema, kaleratera eta trago bat, hori da denen eskema, aibirraren usaimena, tragoa eta asperena, tragoa eta asperena, alako zenbat edan daitezke, gau ilunean barrena, lehena beti gogoratzen dut, baina ez beti azkena, baina ez beti azkena. Bigarrena, dantza. Ni naiz beti geldi egoten, bertsolari gisa lasai, baina ez egon arratsaldetan, ni dantzan ikusteko zain. Reggaetoia da tabernan eta ni barruan izen
baina lagunak ditut ondoan, hain pozik eta hain alai, lehen tragoan ez dut dantzatzen, baina margarrenean bai, baina margarrenean bai. Hurrengoa, beldurra. Naiz da seguru senti gaitezken eguzkiaren argira, gero iristen da iluntzea eta gaueko mobida. Afterra ere izan liteke, etxea alternatiba, eta bi begi begira, nik bidean azkar tira, nik bidean azkar tira. Oraindik gauzak ez daude ondo, baina aldatzen ari da, laster beldurra eta plazera, bandoz aldatuko dira, bandoz aldatuko dira. Bueno, hartu gura miren, baina gero altxa laurok, mesedez. Iparragirre doinoan arituko zareten. Andoni eta Xabat, zuek arituko zarete puntu luzeetan. Uztailaren 5 da eta kafe bat hartzeko elkartu zarete. Baina zuen burua datozen egunetan dago murgilduta. Oso espektatiba desberdinak dituzu ordea. Andoni, zu oso motibatua zaude. Espektatibak oso altu dituzu aurtengo Sanferminen inguruan, eta ilusioz ari zara Xabatekin hizketan. Eta Xabat zu berriz kontrakoa. Gogorik gabe zaude, beroa, zarata, resaka, pereza handia ematen dizu denak. Miren eta Mikel, zuek etorkizunetik etorrita errealitatea izanen zarete. Hau da, puntu motzetan sartuko duzue, benetan Xabati eta Andoniri Sanferminetan gertatu zaizkien. Mirenek Andoniri gertatutakoak eta Mikelek Xabati gertatutakoak. Magia ematen didate hainbat zapigorrik ta suzirik, eta gainera lengusu zarrak ere lehen deitu berri dit. Bera eta gora, egunero intziedora, anestan ere zubirik. Bero latza egin behar omen dut, ta ez dut arropa zuririk. Bero latza egin behar omen dut, ta ez dut arropa zuririk. Baina beroa Sanferminetan,
Paisajearen parte da, gogoz beteta hurbildu nahi dut, tabernara elkartera. Ba ez zaitez motibatu, ze ez duzu ligatu. Ligatu gabere fuera, Xabat eztanda egin behar dut etxafuakin batera. Xabat eztanda egin behar dut etxafuakin batera. Beraz eztanda egin behar du, bere asmoa horixe da. Horretorriko da 5 botila kamiseta eta pixera. Ez zuen nahi liatu, tazkenean ligatu, txupinazoa baizera. Zuk eineztanda eta nik alde Saloura edo Cambrillesera. Zuk eineztanda eta nik alde Saloura edo Cambrillesera. Joe lagunak esaten badu, enbajonatuta niok, bueno, zedo zer egingo dugu liderrak ta gregariok. Ta zu botaka bertan, burua belaunetan. Xabat hain gustora biok, pentsanik gaurko kafea ere, Baileys pixkat bota diot. Pentsanik gaurko kafea ere, Baileys pixkat bota diot. Uztailan 5 mozkortuko da, ark ematen dit beldurra. Gregarioa aipatu duzu, horrek du bide laburra. Zuk tabernak ireki, ta gero itxi beti, ez dut aguantatzen turra. Zuek atera Navarrerira, nik ikusiko dut turra. Zuek atera Navarrerira, nik ikusiko dut turra. Nik turmaleta bestelakoan, nahi dut nere lagunekin, Txosna taberna peña txaranga, Iruñako 500 erpin. Berriz botakak gora, Baileysa izango da. Benga Xabat juergai ekin, jubilatu bat ematen dezu 24 urterekin. Jubilatu bat ematen dezu 24 urterekin. Beno, altxa berriz denak, ze kopletan arituko zarete. Sanferminak lagunekin elkartzeko aitzakia izaten dira maiz. Mikel, zuk uztaila heldu ahala urtero lanak izaten dituzu lagun talde bakoitzarekin bazkari bat antolatzeko. Eta urten lasaiago ibili nahi zenuela eta erabaki zenuen bazkari bakar bat egitea eta bertan nahastea zure lagun denak. Zure bizitzako etapa desberdinetan ezagututako lagunak dira eta beraz nahiko desberdinak. Xabat txikitako laguna, Miren unibertsitatekoa eta Andoni lankidea dituzu. Eguna aurrera joan ahala, desberdintasuna geroz eta agerikoagoa egiten ari dira.
Aurtengo hontan esperimentu on bat nik egin nahi nuen. Ea hemengo koktel honetan zere monte irteten den. Irakasle naiz ta gaur parrandan nere lagun Mikelekin. Lanataz behin libratu elkartu nau beste bi umerekin. 6 urterekin batera eta orduztik falta arreta. Nigia ez dakitze esan ez dut ezagutzen eta. Ze aspergarriak diren hauek ezin da egon betilo. Hartu dezagun Jagermeister txupito bat hau euskal filo. Andoni orain ikusten zaitut, edan ta edan nahiko fin. Gauza bakala eskatzen dizut, lanai buruz ez hitz egin. Oeba esken ere bizitzan ezinbesteko da lana. Kubata bidez ezarri nahi den nere pedagogi plana. Eskuinekoa karrerakoa euskal filok ze ondo ez. Baina oraindik ez du argitu bukatu zuen edo ez. Ikasi nuen bukatu gabe jabanekien euskara. Karreran eta festan kontua benetan ja astea da. Sabat orain zuez zaitez kexatu, nirea ez baita kulpa. Kuadrillako beste lagunak ez ditut gonbidatuta. Zuek biak hemen gustora bazkari osteko juergan. Ni lankide naiz baldakizu ez zuek biok lana zerban. 3 euskal filo ikasitako hizketan tira ta tira. Baina bitrago egindakoan erderaz hasiko dira. Erderaz talanik ez egiten hori da nere taktika. Ze uste zenuten zela helburua euskal filo ikasita. Miren ez zaude modu berean, orain gontan ez ala. Jadanik ez duzu edaten fakultatean bezala. Mikel hasieran sentitzen zinen bertako jaun eta jabe. Lagun askokin sartu zera batera lagunik gabe. Bazkarik etzun nahi antolatu, langilea ez da sekula. Bairuditzen zaitu rengo urtean hori lortuko duzula. Hobe duzuenik bezalaxe parranda hasita buka. Hemen guztio gaude aspaldi fakultateak galduta. Nire helburua zen inguruko guztiak behin elkartzea. Nahi bainuke ulengo batean zuek ni gonbidatzea. Altxa mesedez Andoni eta Sabat. Eta puntuka librean utziko dizuet saioa borobiltzen. Nola ez zara etorri
galtza zuriekin. Hala etorri behartzanik gaur arte enekin. Ja ezin da fidatu kanpotar hauekin. Ja ezin da fiatu gipuzkoarrekin. Gure modura goaz nahi degun tokira. Niren gipuzkoarra ez da baino tira. Baino galtza beltzekin alaxe ari da. Kanpotar denak berdin etortzen aldira. Mikel Txuri etorri da eta Txuri joan. Baino fallo egin du outfitan bajoan. Zapatilla beltzekin ez da irtengo doan. Txuria dauka zolan da beltza orpoan. Txuri hasi bai baina gorri bukatzen da. Asmo hori alduzu benga eta benga. Zuk hartu nahi aldezu juergarako senda. Zerbait egin beharko da behin kalera irten da. Tabernara sartzea ez zaigu gustatzen. Ni ez naiz ba aldiro toki hortan galtzen. Beroa eta taberna ez dira uztartzen. Etxafua bezala ez tandata itzaltzen. Hitz egin asko baina gero gutxi egin. Ezin baita fidatu kanpotar hauekin. Gero igual puntuka bio plaza erdin. Ez gara hasiko beste dena lasai dedin. Bersotan hasten dira ez dakiten denak. Eta iristen dira hor gure problema. Ta hoiek askotan dira kanpotar direna. Gero txartu hoi dira gure ondorena. Baino saioa behintzat ederra atera. Plaza ederra zegoen zuaitzez batera. Obren alternatiban ona da aukera. Orain denak altxata zerbait edatera. Bi kamara eta guzti hemen bada maila. Eta gu kantatzeko nolako abaila. Asegurata batek zaintzen du armaila. Ez dela zuzenean gure abantaila. Moztu egin daiteke fallatu ezkero. Baina guk fallatzerik zuek ez espero. Utziko algenitun ez ozta ez bero. Ez dakitz egingo du jakingo da gero. Orainak urbanatagoa zen bergaldera. Ondo parrandarako aukera ote da. Irona egongo da nere arabera. Izan behar ditugu hainbat gora bera. Eta hori izango da hain kontu ziurra. Ala izango baita joan ta egurra. Eta behin topatzean bersoen gailurra. Orain azken kolpea gu lauron agurra. Bueno, honekin bukatu da saioa, eskerrik asko etortzeagatik. Txalo bero bat mesedez lau bertsonak nintzat, Miren Aztetxe, Sabatilla Arri, Andoni Rekondo eta Mikel Lasartzerentzat. Gogoratu urrengo hitzordua uztailaren 11an izanen dugula hemen bertan, bertso saio musikatua izanen da. Eta besterik ez nire partez, beraz haien agurrekin utziko zaituztet. Libre ari
libre barran, libre danzan, ez dugu zertan gizonengandik, hainbeste eraso jasan. Dudatan egon irten ez irten, edan ez edan zalantzan, 10 urteen joanak ez du, manada oro erasan. Amets gaiztoa bukatu dadin, taurtarako esperantzan, ipuinan behingoz bukatzekotan alabazan ta ez pasan. Igande hontan bederatzitan konzentra Gaztelu plazan. Igande hontan bederatzitan konzentra Gaztelu plazan. Ez da ezagunik tamaigaberik baldin badago munduan. Hori San Fermin da kaleetan argian zein ilunduan. Jende de masa eta berolatza izango da inguruan. Beraz gozatu aste tarte ez da, animo aste burua. Pena da saio baten ezin da, mundu guztia konpondu. Pasarte zarren oroitzapenak, barrenik ezin du ondu. Naiz maiz galdetu justizia zarrak, bere begiradan ondu. Injustiziak azaleratzen luze eutsiko diogu. Iruñean beltxotan nolako zirara, bukatzeko garaia heldu zaigu jada. Naiz ta beltxo hau aski ez den behar bada, nire beltxo, nire omena orain, beltxo eskolara, altzaipudiak eta guazen txonetara. Altzaipudiak eta guazen txonetara. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz
persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.